Bueno, Mira en allí, vaya. Mira en allí, el va a ver. Guarda, soy visionario, el va a venir a usted. nos. Da, trabaja y tenegol, da licencia de torri, da. Este es el ópera sin el es ni aero. Ópera sin el material anda. Hortxe, goldak eta mea, aparo hie mila da. Agar mindik emotuzten edo zerreo, da, goldi emotak ebili, urrin gugutan izango alka egotia, haitxe emotak emoten da, ebili, da, bizamon egin, da, taka gorazo bila egitzea. Artu terri hau bian, da gero, da, ez zetu naba, neskia da, neskedar bat, krizera ero, eta izela neuenea, Komendante mataz, da haize ge libre da itxula. Hun da, erne txeku ega, behar ba itzien gurien, da, ez egin da txera atortza. Zer egin titula bien zuen, nahi zen, bierrien egon zalako? Ez. Zer egin? Bierrien, da, haikusi eben, erreti epreparatu egon zana, baina geixo ikopera goben nien, da, ikusi eben nien, horra aproba geitena, denga, Urringo eta nixegoa. Da, da gero ise, neski hona etxeko bebia berra india, aizek esertuta, ez egira etxeak etorza. Ordo, militiarra egin nire asko guen.